Eseri edo etzain zaitez eroso. Utzi begiak isten, poliki, lasai. Arnasa hartu sudurretik, luze, leun, eta askatu, mantxo, isilean. Berriro, arnasa hartu, eta askatu. Utzi arnasa bere erritmo naturalean sartzen. Ez duzu ezer aldatu behar. Ez duzu ezer konpondu behar. Orain, hemen zaude. Ekarri arreta gorputzera. Nabaritu non dagoen tensioa. Agian lepoan, sorbaldetan, bularrean, sabel inguruan. Ez epaitu, ez borrokatu. Bakarrik esan barruan. Ikusten zaitut. Estres askotan zarata da. Bizkortasuna, presioa, azkar, gehiago, orain. Eta orain, erritmoa jaisten has gaitezke. Imaginatu estresa kolore biziko laino bat dela zure inguruan. Ez da zu, zure inguruan dago. Arnasa hartu, eta arnasa askatzean, laino hori apur bat urruntzen da. Mantxo, leun, seguru. Orain, arnasa hartzen duzun bakoitzean, esan isilean, lasai. Arnasa askatzen duzunean, esan, askatu. Lasai. Askatu. Lasai. Askatu. Hitz hauek erritmoa markatzen dute. Gorputzak entzuten du. Zure nerbio sistemak ulertzen du. Jarri bat bularrean, arnasa hartzean, sakatu pixka bat. Arnasa askatzean, askatu presioa. Hau izango da zure anklajea. Hemendik aurrera, estresa sentitzen duzunean, keinu hau gogoratuko duzu. Lasai, askatu. Eta gorputzak bidea ezagutuko du. Imaginatu ibai bat. Hasieran ura azkar doa. Harria jotzen ditu. Zarata egiten du. Hori da estresa. Baina pixkanaka lurrak zabaldu egiten dira. Ibaiak leku gehiago dauka. Eta ura baretu egiten da. Ez delako gelditu. Baizik eta leundu delako. Sentitu nola, zure barruko ibaiak ere leku hartzen duen. Arnasa sakonduz, gorputza askatuz, erritmoa aldatzen da. Agian orain, ohartzen zara, zure bihotzak
motelago jotzen duela. Zure masaezurra biguntzen ari dela. Zure sorbaldak bero lehun bat sentitzen duela. Eta zenbat eta gehiago arreta jarri lasaitasunean, orduan eta gehiago hazten da. Lasaitasuna ez da zaratarik ezabakarrik. Lasaitasuna espazio bat da. Arna sartzeko espazioa, sentitzeko espazioa, izateko espazioa. Esan zure barruan, seguru nago. Nahikoa da. Orain hemen lasai nago. Utzi hitz hauek uinen moduan zabaltzen. Leun, mantxo, naturalki. Imaginatu paisaia zabal bat. Zeru argia, haize leuna, argi epela. Ez dago prisarik hemen. Ez dago zaratarik. Ekarri berriro esku bat bularrera. Arnasa hartu, lasai. Arnasa askatu, askatu. Sentitu keinu hau, sentitu hitz hauek. Zure nervio sistemak orain lotzen du. Keinu hau, hitz hauek, eta lasaitasun sensazio hau. Hemendik aurrera, nahikoa izango da arnasa sakon bat, eta keinu txiki hau, lasaitasunera itzultzeko. Zure gorputzak badaki. Pixkanaka, ekarri arreta berriro gelara. Mugitu atzak, oinak, arnasa sakon bat hartu, eta prest zaudenean, ireki begiak. Meditazio honek lasaitasuna eskaini badizu, emaiozu like bat, eta komentariotan jarri ezazu ea ze gai nahiko zenuke landu hurrengo meditazioan. Eskerrik asko.